αρκετά λαούπατ ήρου πως σας πει σεν παρκετά. Beste zerbitzu, udaletxeak kontratatzen dituen zerbitzuen kontratazioen jarraipenak, bueno. Ikusi zen abaritzen handa? Bueno, gu ondi oso gustora gare. Produktua oso freskoa saltzen dugu, batzatia aurreko honen hartutakoa, eta hori nahi duen jende asko dago. Martínez enenda. No sabie, no. Osatzea. Salda de Loaza, tienda que va a chuta. Asco. Venga, el dúo aquello. Ahí está. Baina bestela, txeko Andrea, eta gizonak, eta erosketak egitea, bai? Eso no. Honen bat gazetik esorreak, guapo, baja. Txapela hundik inda. Oinez, oinez, askok inda, ganagok inda. Oinez, dut zutien. Urdu dut zeo, natu usaik eta... Baina gauza gehiago saltzen ziren, azokik.
Desberdin txu. Desberdin, urdun gandau eta horra izaten zan, tabasarriko gauzak. Jende gazta edo zintzen erostea. Jende gazte erostea, bueno, denetio, oin bezera denetio, zarra eta gaztea da. Baxertarak. Nola etortzen zian feria. Feria, oinez. Oinez, gehienak. Eta gero bizikleta hau zen hori patxeko bat eta nien bizikleta hau nio hatio. Gazta gehiena sartzen dute nada? Gazta gehiena. Eta gero da ozket intxaurren, hori joa intxaurren, babarrun txugie, babarrun beltza, urre. Lau